34 ordu eskaz falta dira, denboraldiko The Last Dance izan daitekeen partida hontarako. Espero dut ez izatea The Last Dance, baina larun batean ikusitakoa eta gero Valladoliden aurka, oraindik ez du hain itxura honik. Ez nahiko eskorrez natu gera gaur. Bueno, ikusiko dugu. Larun batean Realak denboratxo bat eta gero ligako garaipen garrantzitsu bat lortu zuen Valladoliden aurka etxean, 3 puntu gehiago Europako lasterketa horretan mantentzen gaituztenak, baina sentsazioak berriz ere ez ziren bat ere onak izan, naiz eta irabazi. Hori da, ikusi genuen sailkapenean azkenengo postuan dagoen Valladoliden kontra, denbora amaitzeko eskatu genuela. Bai, ni bi eta utxekoarekin irten nintzen etxetik, june egin behar nuen, eta ikusi nuenean latasaren bi eta batekoa pixka bat larritu egin nintzen. Banekien zer pasatu zitekeen eta larritu egin nintzen, egia esan. Gainera, egia da beste 3 puntu diazela eta Europako lasterketa horretan oso garrantzitsuak diazela, baina biharko partida urrian ikusita utzi zizkiguten azkenengo sentsazio horiek ez ziren bat ere onak izan, eta aurrian dakasun partidarako animua eta sentsazioak eta motivazioa batez ere handixa da, baina ez dakit, Bueno, alderdi positiboarekin geratuko gara, nabarmentzeko nik esango nuke pare bat berri badaudela, lehengo izango litzateke Amari Traoreren maila berreskuratzea. Oso ondo jokatu zuen, batez ere lehengo zatian, nik uste bera izan zela partidako jokalaririk onena gure taldean. Eta gero nabarmentzeko ere beste debut bat egon zela eta 18 urtetxorekin Dani Diazen lehengo eguna izan zen anoetan. Eta ikusi genuen lehenengo jokaldian ja, pertsonalitate handia. Hori da, bai. Hori eskatzen zaio. Baitxare ikusi genuen Mariezkurrenak beste zenbait minutu izan zituela, eta kontra batean ikusi genuen Nixa, bere bigarren gola edo bere lehenengo asistentzia itxeko aukera izan zuela. Minutu bakar bat behar izan zuen Mariezkurrenak erakusteko prest dagoela 11koan egoteko, eta egia esan arraroa egin zitzaidan Imanolek nahiko talde titularra atera zuela larun batean. Eta, orain agian bagoaz biharko partidarekin, partida denboraldiko garrantzitsuena orain arte naiz eta animoak ez izan hain handiak edo onak orain momentuan. Eta dato batzuk pilatu ditugu, botaidazu lehenengoa, mesedez. Ez dira bat ere nahiko negatiboak dira danak, Bai. Bai. Azteko, azkenengo 5 urteetan, Realak Madrilen behin bakarrik irabazi du, eta azkenengo aldia izan zen, 2020 urtean, bizi izan dugun, seguruenik, partido handienetako batian. Realak 3 eta 4 irabazi zuan, Errege Kopako uste ofiziala final laurdena. Final laurdena, bai. Eta geroiztik, ez dugu Bernabeun, irabazi. Horrek, alde batetik, gaizki hitz egiten du taldeak azken urteetan Madrilen izan duen errendimenduaz, baina beste alde batetik esperantza minimo bat mantentzen du azken garaipena Errege Kopan izan zela ere. Batez ere partida bakarra dagoelako aurretik eta momentu horretan partida bakarreko kanporaketa zelako. Gainera, Madrilek kanporaketa hori ordezko jokalari nahiko txorekin hasi zuen, akordatzen dut partida horretan nahiko jokalari suplente esan dezakegu atera zituen eta ez zitzaion ondo atera. Geroztik uste dut Realak Bernabeun atera duen emaitzik onena ligan huts eta hutsekoa izan zela 2022-2023 denboraldian, Championsera joan ginen denboraldi hori, baina datuek ez dute oso ondo hitz egiten azken urteetaz. Eta bestetik Real Madrid etxian ez du galtzen 2008ko azarotik Milanen kontrako partidan Championsek. Horrek usten gaitu estenatoki nahiko zailean. Are zailago oraindik. Bai, baina Reala gara, gure denboraldiko aukera, edo aurtengo denboraldia salbatzeko aukera dakau,
eta ilusioa ez dugu inoiz galdu behar. Bai, eta ikusita Leganesek ia larun Hori batean da. egin zuena, agian esperantza puntu hori mantentzen dugu, ez? Oso ondo lehiatu zen Bernabeun, gero sorte txarra izan zuen. Sorte txarra eta Laguntza betiko pare laguntzak. bat, ez? Bai, ez? Baina, bueno, gu geurean zentratuko gara, eta, bueno, taldea hitz egin behar badugu, esan dezakegu Imanolek segurazki jokalari garrantzitsuak berreskuratuko dituela partida hontarako. Bai, esan behar dugu, hau grabatzen gauzen momentuan, ez dugula deialdiaren berririk. Hori da. Orduan, claro, Europako 11 horretan uste zala Zusic sartu genula. Bai, akoratzen ez Ultraforren, bai. Eta gero deialditik kanpo geratu zen. Baina, bueno, momentu honetan, dakiguna da Zusic hasieratik jolasteko prest dagoela edo behintzat ondo ikusten dugula. Larun batean izan zituen minutu batzuk, eta uste dugu, Bernabeun... Ritmoa berriro hartzeko aukera izan zuen, eta bestetik, Ager ezeua, etzan egon larun bateko partidan, baina atzo entrenatu zuen, orduan. Bai, atzo normal entrenatu zuen, bere lesioak ez dirudi oso grabea denik, eta orduan ikuste dut, ikusita partida garrantzitsuena dela, 11koan egongo dela. Orduan, bota dezakegu 11ko posible bat, okuk uste dugun 11koa, deialdia izan gabe hori kontuan izan. Espero duguna ere. Hori da, espero dugun 11koa. Hori da, azteko, porte izan ez daukau zalantzarik. Ez dago zalantzarik. Remiro, eta gero, eskuine galean ikusita Traore jolastu zuela, naiz eta, maia eta zentsazio nahiko unak utzi, Aranburu jarri behar dugu. Bai, Jo Mikelek jokatuko du, gero defentsako erdialdean... Ubeldia eta Ager. Bai, ez dago zalantzarik. Atzo bien urtebetetziak izan zian. Bai, biena kasualidadea, bai. Eta eskerrian, Aien. Nik uste eta Aiene jokatuko duela, Javi Lopezek larun batean jokatu zuelako, baina, esan beharra dago ere, Javi Lopezek ondo jokatu zuela, eta... Bai, kritikak irakurri nitxun Twitterren larun bateko partida eta gero, baina nik uste partida nahiko osua eta solidua. Bai. Gero zelai erdian... hemen zalantza gehitxo ditugu. Bai, a ber, Martini inok ez dio kenduko lekua. Eta Zuzicek, Zuzic jolasteko pres badau, fijo bat da. Bai, orduan horrebiak bai. Bai, baina hirugarren guan. Bryce ez da helduko, ez dugu uste helduko denik. Eta hor batez ere, hiru izen izan ditzakegu. Ola Sagasti, Marin eta Turrientes, baina uste dugu Sergio Gómez ere sartu daitekela hor, ez? Bai, partido, joan etorriko partidua izan daitekela aurre ikusten dugu, batez ere Reala lehenengo minututik atakatzen hasi beharko da, gogoratu behar dugu markagailua kontran dugula. Egia da, gol bakarreko diferentzia dela. Baina Bernabeun gol bakar hori... Baina, nik ustot Realak markagailua kontran izan da, partido hobeago bat egiteko aukera duela, irabazten edo empatia. Agian tentsio edo pixu hori gabe jolasteak egin dezake... Ze badakigu Real Madridek 5. martxa sartzen duanean, geldi ezina dela. Hor ez dago zer eginik egia esan. Eta gero aurreko linean... Kubo, Oiar eta Barrene. Barrene, seguru. Bai, nik esango nuke baietz. Bai, nik ere uste dut baietz, batez ere larun batean ez zituelako minuturik izan, ez egoen deialdian 5 txartel hori zituelako, eta gero beste biak ez ditu kenduko Imanolek horrelako partida batean. Oiarzabalek gol inzuan, ligan, 5. agosto izan zala. Eta Kuburen kasuan bai, azpimarratuko nuke agian biharko partidan pixkat, berak duen hor regatian kontua eta bai horretan jarraitu behar duela, baina tiruak azkarroak izan behar desa. Azkenean batzutan geixegi, agian baloiak geixegi eukitzen du, eta igual azkarro soltatzia edo, tiro bat bilatzia igual aukera obiago bat izan daiteke. Bai, batzutan egoista puntu hori agian gehiagizkoa da, baina taldeari asko ematen dio, batez bere hori, kondukzio azkar horiek, regateak oso ona da, eta nik uste dut Imanolek ez duela kenduko. Orduan, 11ko honekin geratzen gara, eta azkenik esan beharra daukagu. Albiste hon bat dugula. Hori da,
bihar Markel eta biok Bernabeun egongo garela, akreditatuta, Hori da. lehenengo aldiz, orduan Realak irabazten badu eta gure ametsa egi bihurtzen bada kopako finalera joateko, direktuan zuzenean ikusiko dugu. Hori da. Lehenko jakin behar dugu zuzeneko eitzeko posibilitatea dugunala ez. Hori egia da. Baina, bai. egin alduguna egingo dugu gure esku dagoena. Ilusioarekin, goguakin. Eta elkar ikusiko dugu, bai YouTubeen eta bai beste plataformetan, orduan egingo dugu hitz. Bai.